Kaixo, Arratxaldeon, bigarren bideo honetan ja programazio linealan sakonduko du pixkat gehiago. E, programazio lineal bat buruketa baten zenbait elementu kartzen dute parte da gure helburua funtzioi optimizatzen izango da bizitza erraleko problemak di askotan. Imaginatu, enpresa baten etekinak masimizatu ne ditugula edo enpresa horrek gastu minimizatu. Baina enpresa hortan, horren gastutan edo etekinetan faktore bat dozkau. Langileen kopurua, sartzen dituzten orduak, lehen gaiak, da faktore horiek mugatuta daude. Ezin dio persona batei adibidez mendokazute, ezin dio etekina maksimizatzeko langile batek astero berrogeita mar ordu sartzeko esan, ez talako legala, edo autobus bakoitzan bi imaginatu autobus bidaia badaukaula, ba autobus baten eun bidaiari sartzen mugatuta da honen irurogeita boste xerlekuta. Orduan bizitza erraileko planteamendu askotan problema horiek mugatu inberdien, murriztapena jarri behar problema hori. Orduan, errexena huiteko, bideo hau igual pixat izango da, baina da adibide konkretu bat ikustea goitik bera daola asko zobetu lertuko da. Adibidea hu da, ondaz hortzigarren horri aldin daukazuten adibidea da izango da eremu bornatu baten daldagaiak diskretuk diene. Garrantzitsua da aldagaiak diskretuk edo jarraiak izatea. Ordon, diskretuk izango da balio konkretuk abertitzakela. Imagina, eh, ikusiko dezute, adiz, enpresa txiki baten, enuntziatu ikusiko du, enpresa txiki baten hobi garraio lari eta eun amar kamio egidari daude lanean. Kompainia handiago baterako lan egitea eskeni diete, bieratako lan taldeak behar dituzte. Amotako taldea, bikoteka gidari bat eta garraiolari bat, kamioin armaletan joateko, eta bemotako taldea, gidari bat eta hiru garraiolari, trailerra duten kamioetan joateko. Amotako taldeari irureun ordu ordaintzen dizki dute egunean eta bemotako taldeari berrogeita Nola banatu behar dute alik eta diru gehien irabazteko? Hoi izango litzateke problemaren enuntziatua. Ikusten duten bezala, eh, hemen pertsona, garraiolarik, talde, kai eh, gaitzaiten, ortu nezin dugu esan, iru koma bost talde edo bi koma bost gidari. Ordu nemen dago aldagai diskretuk, izan behar dutenen balio konkretuk. Edo lau, edo bost, polako emaitzak eh, so, konkretuk. Murrezketa hoi ekiteko, kontutan eukibarko benuke, adibidez, hemen testun jartzen bezala, motako zazpitalde ezin dutela, egon. Eh, Zer, ben esan dugu daudela gidari bat, eta iru, iru iolari, ondorioz, iru garra jolari, bider zazpitalde, hogei baina esate guk hogei garra jolari dauzkaula. Orduan, ezin dugu guk ne taldek, esan, hemen dikan bors, da hemen dikan bors, ez kontutan euk talde eta alde horiek nola osatuko di. Orduan ikusiko du prozesua nolaen. Darik eta gehienetan inbeharko duen taula hau izango da hemen daukazuten du. Oso garrantzitsua da, e, garbi ukitzea zertan eskatza ikun Ze galdera behar diun. Kasu honetan, ariketa honetan esateu, amotako, dabe motako, zenbat talde osatu beharko diteun irabaziak maksimizatzeko. Orduan, lehenengo, taula osatu baino lehen, hoi garbi balin badaukau, eukiko genuke helburu funtzioa lortzaz. Hau da, maksimizatu behar diunak. Da esateiko, jakin behar du talde bakoitzetikan zein izango litzateken eh, onura hondina. Gu badakigu a talden geitikan eukiko diteula 300 euro eta b talden gaitikan eukiko diteula 500 Orduan, ingo genukena da a taldeai deituko dio adibidez x eta b taldeai deituko dio i. Ordu osatzen ditut x taldeko, osea a taldeko 4 da taldeko bost, eukiko nitun e, diela irureun biderlau, gehi bosteun bider bost. Baina gezin dugu buruzin, hortako satu barko dut taula. Baina argita garri euki behar dut, zer dan eskatzei Ordo, nik taula bosatzeko, beti da garrantzitsua e, taula egitura berdin aukitzak. Kopuru kaldatu geldetuko ja, baina bueno. Da esate du, taldeak. Lehenengo dituko diu A taldeai, Ixia darreta aldei dituko diogu. Daia, ja, testuk esateizkigun datu, talde a, puntatzen jongo gara. Esateigu, amotako taldek gidari bat eta garraiolari bat dutela. Orduan, a taldean garraiolariko purua bat. Baina nola isa talde dauzkaun, izango die, bakoitzan bat, ba, isa garraiolari. Da gidariko purua berdina, ez? Bakoitzan bat, isa talde, orduan, isa garraiolari ukeko ditu. Da talde honek sortuko dizkigu irureun euroko irabazi. Be taldeantzako berdina. I taldeukiko ditut, talde bakoitzan iru garra jolari daude, ondorioz hemen ukikoitut irui garra jolari. Dagidari dozkat bat, ondorizukiko det, garra jolari. Bat biderri. Da honek emango dizkit borsteun euroko irabazi. Orduan, bitaldere itzabalin baitut, eukikoituten garraiolari kopurua izango da isa gehi i talde bako itzen duzkatena, markatu isa gehi irui. Dagidari kopurua izango da isa gehi i. Eta badakitaldi beren, enuntziatuak esatitelako, dauzkatela hogei garraiolari eta amar kamioi gidari. Ondorioz, garraiolari kopurua isa gehi hiru hau, inoiz ez da izango hogei baina ondigoa beti mugatuta horrengo da, muga hortikan bera bai doko jartza igual komein izaigulako, baina gora kaino ez, da kopurukin berdina pasako da. Eukiko deu isa gehi, izango dela beti amar edo txiki Ordon Orduan, hemen dikan lortu dituen, baldintzak hauek izango die. Justo hemen dauzkaunak taulan. Oain guitzuliko gara, onta, e, urrengo parraforta, baina izango zen. Lehenik, isa haundiago edo bertin 0 izan behar duela, ezin dugu esan minus iru talde dauzkatela. Bigarrenik, berdinak iarentzako, ik izan behar duela haundiago edo bertin 0. Eta gero, garra jolarik isa gehi irui dela hogei baino txikigoa, eta isa gehi dela amar edo txikiagoa. Dauiek izanko die gure baldintzak, gure murriztapenak. Beraz, laburpen txiki batin da asieratikan, geneukan, enuntziatu guztioi, bihurtu deu hemen gondan. Maksimizatu nahi duen funtzioa dela, f i x berdin, irureun i gehi borsteu da i x eta x bete behar duten baldintzak, diela, Isa x izan behar dula 0 baino handi goa, x 0 baino handi goa, i x a baino txikikoa ba, eta i x a Amar baino txikikoa. Ba. Aurreko bideon lehenengo atalan, esplikatu genuen inekoa zidu hauekin ingo deula lana. Ondorioz, inbeharko genuken lehenengo pausoa, urra, horri e, solte baten, dau behi da horri solte baten itea, izango litzateke inekoa zidu hauek irudikatzen. Lehenik eta behin, isa e, zuzena, da zuzen vertikala hau. Hau da, isa berdin zero. I berdin zero, izango genuke hau. Da esategun ez bi positibo dila, badakigun lehen kuadrantena egean. Da beste alde eukiko deu zuzen hau, izango dela i berdin hogei ken zati hiru, da mendikan isa denen hogei izango da 0, eta isa denen 0 izango da 6,66. gutxora bera, gero irudiukiko diaukiko lako, hau izango da olako zerbait. Da bigarren hau zuzen hau, i berdin amarken isa, isa denean 0 izango da amar, da isa denean amar izango da 0. Dauda, olako zerbait. E, da bali madeu 0, 0 puntua hemen goau. Lehenengo harentzat 0, 0, 0, 0 baino txiki bai, beraz hemen eukiko genuke, plano erdi Eta bigarren harentzat berdin. 0, 0, 0 eukiko genuke. Ondorioz guk lan inbearko duen plano erdia, edo planoz atala, hau eto izango litzateke apuntetan irudita jute bali mazate, eukiko genuke hau. Da hemen dator garrantzitsua puntuena, bat bali mazate, bideoa du diskretu hitza. Hemen ez indetesan isa dela bat koma bost da bi, ez taldek dio ondorioz, ere muontan eotez gain, aztertu behar puntu gure optimizatzeko aukerak izango diesoilik puntu hauek. Orduan, puntu hauetan zentratu behar gen. Da dator, ariketan gakoa. Taula honetan ipini dizuet e, puntu batzu kartuta aukeratuta zer gertatuko litzateke. Adibidez, lau puntua ikuste dugu hemen ez da hola eremon da ikuste alin badu lau bai sei da taldeko pulua beteko luke baina garraiolarik esan du zala lau bider bat gehi sei bider iru bi, ez du ematen beraz eremurtatik kanpo ongo da testitu baldintza beteko. Gidarikin beteko du bat bi puntua hemen eongo litzateke, talde kopurua iru, bi baldin betetzaitu baina diru gutxi emango. gau. E, ikuste argita garbi edo intuitza du bintzat, gerozta talde gehiuki, gerozta irabazi gehiukiko diteula. Baina ikuste zute, adibidez talde kosatzeko garaian, daukaula bosbos, -bos, seilau, zazpiru, zortzibi, behatzi bat, da amartzero, amarrak talde kopuru bera emateuela. Orduan, hemen soluzio optimoa bilatzeko aukera bait baino gehiago da eta ongo da helburu funtzioa irudikatzea. Helburu funtzioa izango da 300 x 500 ikasuntan den beharko du zuzenu irudikatu. Da hortako ingo duena da berdinkain. Hemen ikustea arg argita garbi segundu bat geogebra jongo naiz. Hemen eukiko nuke irureun nitsa, egoste unni, berdin 0 zuzena, Da argita garbi ikuste duguna da kaoi hunditza balin badeu, hartzaren bad bost adibidez kasu hontan. Estuin. Ba, ez du segundutxo segundu txu bat eman meze vale, bosta balio txigia zen, bosteun jarrita indela haunditu. Da, bosteun ordez jarriko banu, bost mila, ingo ba, oendikan, da gehiago haundituko nuke zuzen noi. Orduan, argita garbi ikustea, e, elburu funtzioa gerozta gora eon gerozta onago jun, fletxa hola irudikatuko banuke, hemengo puntuek, emango digutela, e, irabazi handigoa. Ne, ba ez dute ingo dugu, hartuko diteu, bibi, iru iru, eta lau lau puntu. Kasu honetan, esan dugu irabazi funtzioa zala, elburu funtzioa, irure honi gehi boste ni, bi bikinite alin badet, irure hon bider Gehi boste hon bider bi mila, elburu funtzioen mila zeire hon emango luke. Iruarekin, irure hon behat zeire gehi boste hon bider iru mila boste denera bi mila lare hon. Da lauarekin ite alin mila berre Bosteun boste hon bi mila, soluzioa iru mila berre hon. Orduan, hemen geroz eta gora balioa maksimizatu ingo du. Doi izango da helburua ariketa gienetan. Batzutan minimizatze izango da, hortako berak ajun beharko du, baina lehen kasuntan maksimizatze eskatzu dunez, gora du. dugu. Baina selektibidaden ez dute eskatuko, da argi dao beti maksimizatzeko puntuak, e, segundu bate, da esaten argi dago maksimo egingo duen puntua, egon godala beti mugatako puntu baten. Zeiko estu emendika nola goazela, ba mugan ahongo dan puntua iritsi beharko du. Normalen kasu gehienetan, erpinetan eotea, baina selektide behi da, tariketa kondo finkatzeko ezin du zuzenen ona jun daukeratu puntui bakarrikan, edo aukeratu hemen dauden puntu daztertu. Inbarko genuke pixkat justifikatu. Dago enerako txiko bideon bigarren goa talan nola justifikatuko genuke noi, bale? Horren arte,